I'm sorry.
mutatxoa. Ez, ez, hemen dike super handik erabatu. Venga, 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 una de adeus a una deo horretikan eta bueno ba beti aurreko urtean motorrain da oso gosa polita itzuen eta bueno bisia kotxeekin da urte nahi zuen bizkat egin ezta da hobase erten dago gozba da eta bueno kotxe honekin ona ditu zaugarriak kanpeonatu Espainian ta kotxeko kotxe bat hau eta normalean ona ditu ba 400 inguru ditu 4x4 da 700 kilo la ditu zua eta bueno kotxe arina da hautako bizkat ola txiki xamarra zure txiki xamarra izan euri baino normalean estia lagoz egiten, zegoen asko zabala gotu. Horren motango korritze gue, ba, karkosak, karkosak oso polita dira. Horiek, normalian karkosak txikiak, bionen pare ibiltzen dira, pelosi aldetik eta denetik ibiltzen dira. Baina hor ibiltzen dira normalen. Eta gero betare, ba, gainuntzen kotxeak, ba, gero kontorritu dure, bai, bitxu bitxileak, gero, bai, zubarua, gorkana. Eta, bueno, gero jedeia da divizion dosak dienak. Eta gero divizion uno da, ba, kotxe ez, atziak intxuz gaiot egin bezala gota egizu brizketa divizion. Hoi edo, toro zean normalian ikitzen dian, ba, zeak, ez, zaren gure mota guztiak. Eta, bueno, ba, horrek hau olago bada, eta gaur hemen izan geha, galein egin deu. Jande aldetik egin ikusi da, zen portara izan da, jande aldi oso portara hona izan da. Bat izate, bat izatea ondo portau da, eta, bueno, gero izan dian, bat ez da bestea, legin egin geha, ba, bizkan ez izio, ez dela ez da izan temporada asuntoan, da, orduan badan hoge, piloto hona asko zian, eta, bueno, ikusi da, ez ezkenean, ba, gauza agundu altea diabintzen. Beste zein nabarmenduko zein, que ezeu bat batera? Nabarmendu danak, danak erten duen danak, dipiletu nire zein honak, osea, que danak, denak. Enti eskertu txeta, beha, espektakulu eda, salendu el txalosa parra dibe, eta ze urte zazen nien. Bai, kotxea dalako diferentia, kotxea da dena baino desperitxio, biskat, ez da, eta, bueno, horretik anigua. Baina beste la txoperak ez da nadia oso gona intzen motorretan, ze kalidade eutxi duen, kotxetan ebai, da danetzako da, nintzako ba. Berdin, berdin balio daudan, no, pentsatzen. Hoi minak hilen bezatzut, lantzaldi batzuk oin, hemen txitxarron edo. Zan dizut lehen eta nahiko zarrutan aldi gozo hori egiteko, baina, bueno, igual izango ea, bueltatxo bat igual ikusi ikustea bintzat, jaztak ende nola bintzat. Ba, ez gara azpeina. Bale, venga, zuei.